Arantzazuko gomiztegi baserrian hasiko dugu gaur sustraia saioa. Antxe banatu baitzizkieten diplomak eta makilak artzain eskolako azken ikasturteko artzainei. Ondoren, bi berri emango dizkizuegu. Nekatur elkarteko etxe eta baserrien okupazio maila eta Slow Fooden urteko batzarra. Jarraian, onein kontserbak aurkeztuko dizuegu. Enpresa txiki bat da, batez ere marmeladak egiten ditu eta egiaztagiri ekologikoa du. Azkenik, aitaren bisitatuko dugu, Getariako txakolineko upategi bat. Urteko unerik delikatuenetako batean mahastiak nola ernatzen diren ikusiko dugu. Apirilaren 16an, osteguna, diplomak banatu zizkieten Arantzazuko gomiztegi artzain eskolako ikasleei. Artzaintza 1000 urteko jarduera bat da, tradizioz eta kulturaz beteta dago eta lurra begirunez tratatzen du. Baina irudi tipiko horren atzean, sektore dinamiko eta berritzaile bat dago. Larreak eta hobekuntza genetikoak ikertzea eta instalazioak berritzea gaztandegi berrien gakoetako batzuk dira. Jakina, prestakuntza ere funtsezkoa da artzaintzaren etorkizunerako. Artzain eskolako 29 urte daramatza artzain berriak prestatzen. Denbora horretan, 300 gaztek jaso dituzte sektoreko profesionalak direla egiaztatzen duten diploma eta makila. Ia 30 urte hauetan prestatu diren artzainen batez besteko adina, 27 urtekoa baino ez dela azpimarratzekoa da. Gaur egun, Euskadiko ardi eta ahuntza zienda askoren titularrak Arantzazuko artzain eskolatik igarotakoak dira. Ane Gartzi Handia, artzain eskolako koordinatzailea da, eta diplomak banatu aurretik gomiztegiren zeregina sektorea gaztetzea dela azaldu zigun. Baliabide bat da formakuntza hau ez, zaizkenean erleboaren asuntoa bai da arazo bat ofiziontan eta beste askotan, eta hau da baliabide bat gehiago lehenagotik harremana izan ez dutenak, baino beraien bidea hemendik ikusi nahi duten horik lehen murgiltze bat egin dezaten, eta besteak, benetan bide honetatik jarraitu nahi dutenak, igual etxetik datorkielako, pixka bat garatzen joan ditezen, eta berriz ere hortan reafirmatu ditezen. Ikastaro honetan, beste 12 gaztek jaso dute artzain diploma, eta haietako 11ak 27 urte ere ez dituzte. Asko artzain familietatik ez datozela esan beharra dago. Urten 12 dauzkagu, 8 gizonezko eta 4 emakumezko. Perfilaldetik egie da urten gehiengoa dala perfila ez datorrena zuzenean baserritik, jaiotako baserrian, bai batzuk formakuntzatik gerturatutakoa, ja formakuntza badakargita aurretik sektore honen ingurukoa, eta beste batzuk aldiz ez. Eta baserrikoak eta beraiek dianak, esango nuke erlebo zuzen bat daukagu, eta horixe, orduan bai izan da, gehiago igual perfila asalariatua da, baina, beharko dutela egin beraien ibilbidea eta etorkizun baten, ea beraiek ere gelditu daitezken beraien kabuz alako sektore honetan. Ikasleen herena emakumeak izan dira. Emakumeek artzaintzan duten presentzia indartzeari begira datu interesgarria da. Egie da, emakumezkoak gutxigo gerturatzen diela, azken urte hauetan halako igoera pitxin bat somatu dugu, oraindik ez da esateko modukoa, baino eta bai, nahi genuke noski egotea, zatik beti egon dira sektore honetan emakumezkoa presente, beraien irudia azaldu izanaren buru bezala ez, baino beti egon dira, orduan bada garaia ere beraien buru hartu ezaten, eta gaina orokorrean etortezkigun emakumeak oso interesgarriak eta oso fina dira. Ikasleen prestakuntza teoriaren eta praktikaren artean banatzen da. 15 irakasle eta teknikari arduratu dira arlo teorikoaz. Arlo praktikoan berriz, 25 etxalde bisitatu dituzte eta hoietako batean Ipar Euskal Herriko artzain eskolarekin egindako ikasle trukaketak antolatu dira.
aurtengo ikastaroak 7 hilabeteko iraupen auki du, 900 ordu eta piko dia, hauen buruz ez dakit. Erdia baino gehiago praktika dia, baserritan egiten dituzten praktikak, baserritarrek jasotzen dituzte beraien etxetan eta erakusten diete, eta beste erdiak dia hemen Gomiztegin aurrera eramaten dan teoria saioak. Lotuta beti ere, gero baserritan egiten dien ekintza horiekin. Eta gero bestalde bisitak egiten ditugu, bisita teknikoak baserrietara teoria daukagunetan, eta gero iparraldeko eskolarekin ere trukaketa bat egiten dugu, guaria juten gehan bisitak antolatzen dizkigute, gero beraiek etortzen dira eta hemen egiten digute. Eta hori da batez ere martxa, eta irakasle desberdinak etortzen dira lor bakoitza jorratzeko, eta gero aurten praktikak egin dituzte 24 baserritan, eta beraz beste 24 irakasle izan dituzte baserri horietako bakoitzean. Agintariek eta artzain sektoreak ikasleen egun handia babestu eta eskolarekiko konpromisoa indartu zuten. Honela nabarmendu zuen Amaia Barredo Eusko Jaurlaritzako sailburuak. Un día importante. Egun garrantzitsu eta pozgarria da. Beste 12 artzain izan baitira promozio honetan. Eta horrek badu garrantzia Gomiztegiren moduko eskola batentzat. Azken batean, eskualde maila badu ere, estatuan eta nazioartean aski ezaguna da. Europan gelditzen diren artzain eskola bakanetako bat da. Eta lanean jarraitu nahi dugu Gomiztegi hobetzeko eta gero eta zerbitzu hobeak eskaintzeko sektoreak dituen premietara egokituta. Artzain berriek diplomak jaso zituzten agintarien eskutik. Gehienek senideak eta lagunak izan zituzten ondoan. Ekitaldi xumea da, baina aldi berean oso hunkigarria. Urtero bezala diplomak banatu ondoren familia argazkia atera zuten Gomiztegi inguruan. Ikasleak eskerroneko agertu ziren prestakuntzagatik eta eskolako langile guztien aldetik jasotako familia tratuagatik. Esperientzia handia izan da. Niretzat aukera aparta izan da jende asko ezagutzeko eta nora jo nahi nuen jakiteko. Ideia batekin etorri nintzen, baina hemen beti ikasten duzu pila bat, gauza asko ikusten dituzu. Eta azkenean zeure etorkizuna bideratzen duzu. Irakasten dizutena hori da. Oso gustura egon naiz, lan eskaintza handiak etorri zaizkit orain, eta jende ona eta asko ikasi dut. Baserrietako praktikak funtsezkoak dira ikasleen prestakuntzan. Gainera, harreman estua sortzen da artzain beteranoen eta ikasle gazteen artean. Asier Osinalde, Gabiriako Baztarrika gaztandegikoa artzain eskolatik igaro zen bere garaian, eta gaur egun ikasleak hartzen ditu bere baserrian. Esperientzia ona da bi aldeentzat. Gutzat esku bat botatzea gure lanen laguntzen dio eguneroko lanak egiteko, eta gero aparte ikustea olako jende gaztea gogokin da hola gure sektoren eta lanetxeko, da kriston poza. Atzenen bakarren bat jarrelego generazionalak eta hortxe hitzein due beharren gare, eta olako jendea eukitzea gure albon onura bat atzenen. Yo estoy muy agradecida a Gomiztegi. Ni oso esker honeko nago Gomiztegirekin. Bizitza osorako eskertuta nago Baztarrikarekin. Bere etxeko ateak guri irekitzeagatik eta baserria zer den eta zer inplikatzen duen irakasteagatik. Kaletarra naizela ulertzeagatik eta gauzak egon harriz eta xeraz azaltzeagatik. Egin nahi nuen horretan beste urrats bat izan da. Ahora lo que voy a hacer y lo que quiero hacer. Orain, beste ikasle talde batekin ziklo berri bat hasiko da artzain eskolan. Lanbide honekiko grina sentitzen dutenen artean, Itzalandiko eskola da prestakuntza integralaren munduan oso ezaguna. Jakituria tradizionala bistatik galdu gabe, odol berria dakarkiote sektore moderno bati. Konbinazio hori funtsezkoa da Euskadiko artzaintzaren gerorako.
Nekatur elkarteak Astesantuko turismo baserrien okupazioari buruzko datuak aurkeztu ditu. Okupazioa 170 ingurukoa izan da elkarteko kideen artean, 2025 baino 8 puntu gutxiago. Oporraldia iaz baino 2 aste lehenago aurreratu izatea eta eguraldiaren iragarpen txarra izan dira jaitsiera horren arrazoiak. Hala ere, Nekatur Euskadiko txoko bakoitza ezagutzeko eta gozatzeko modu paregabea da oraindik ere. Bestalde, Aitor Buendia kazetariak urrezko barraskiloa jaso zuen Arabako Slow Fooden eskutik. Radio Euskadin eta Radio Vitorian zuzentzen duen saioaren bidez, Slow Fooden balioak edatzearen alde erakutsi duen konpromisoa aintzatetsi zuten. La Ruta Slow saioan, gizartea elikadura kontzienteago batekin konektatzen saiatzen da. Ekitaldia Slow Fooden urteko batzarraren ondoren izan zen, Bilaluzia gastronomia gunean. Topaketa bereziki hunkigarria izan zen. Ordu batzuk lehenago, Juan Malabin Santa Maria zendu baitzen, proiektu honen arima eta Slow Foodeko kide. Begok, Hernaniko bere baserrian egiten dituen artisau kontserbak 2015ean hasi zen merkaturatzen. Baserriari bultzada eman nahi zion, eta 1991tik aurrera berotegi batzuetan ari ziren lanean beraien kontsumurako marmeladak egiten. Begok Leartiker zentro espezializatuan ikasi zuen eta Iztu eta Etxaldean marmeladak egiten irakatsi zuen. Lan handiena duen, baina bezeroek gehien eskatzen duten marmelada prestatzen ari dira. Laranjarena. Edurnek aurreko eguneko marmelada prest dauka. Bitartean, Begok hurrengo egunean erabiliko dituzten laranjak garbitzen ditu. Laranjak garbitzen ari naiz. Laranja ekologikoak dira. Orihuelako neska batzuek bidaltzen dizkigute. Hauts pixka bat dutenez, garbitu egiten ditut. Eta ondoren, marmeladarekin erabiliko dugun azalaren zati laranja aterako dut. Gaur egiten ari garen marmelada atzo arratsaldean prestatu genituen laranjekin egingo dugu. Eta biharko laranja gehiago prestatzen ari gara orain. Azaletik zati laranja erabiltzen dute eta zati zuria baztertu, hortik baitatorkio zapore mingotsa. Mira, estamos sacando la parte... Azalaren zati ateratzen ari gara. Baina zati laranja bakarrik. Zuria mingotxekia baita. Azala atera, fin-fin xeatu, eta hasierako mingostasuna kentzeko pixka bat egosiko dugu. Eta gero, marmeladan sartuko dugu. Orain, laranja zuritzen amaituko dugu. Eta pulpa ere marmeladan erabiliko dugu. Pulpa osoa. Nahi genuen azalaren zatia hemen dugu. Orain, laranja zuritzen amaituko dugu, erabiliko ez dugun zatia kentzeko. Honek baratzean amaituko du konpost gisa, eta beste hau marmelada egiteko izango da. Puska txikietan zatituko dugu, errazago egoz dadin. Eta limoi pulparekin eta jengibre birrinduarekin nahastuko dugu. Begok honeinen historia kontatu digu. Gaztetan programatzailea izateko prestatu nintzen. Deustun ikasi nuen. Baina 2014an banekien lanik gabe geratuko nintzela. Senarraren aitonamonen baserrian bizitzen jarri berriak ginen. Eta baserriari bizirik eusteko jardueraren bat bilatzea erabaki nuen. Berotegiek 30 urte zeramatzaten hor. Eta kontserbak egiten genituen autokontsumorako. Hortik hasi nintzen gaia aztertzen. Proiektua egin eta 2015ean hasi nintzen ofizialki lanean. Holaxe hasi nintzen. Leartiker zentro espezializatuan ikasi izana oso garrantzitsua izan da elikagai enpresa txiki honentzat. Markinan, elikagaien industriaren arloko goi ziklo bat eskaintzen duen eskola bat dago.
eta 2 urte eman nituenan. Ikastaroa 2018an hasi eta 2020an amaitu nuen. Justu konfinatu gintuztenean. Oso ondo etorri zait, asko ikasi baitut. Eta beste proiektu batzuk garatzeko aukera izan dut. Eguneroko kontserba prestaketaz gain. Que ofrecemos. Edurnek marmeladari eragiten dio eta aurreko egunetik prest dituen azalak gehitu ditu. Pasteurizazioak prozesua amaituko du. No solamente hay naranja aquí. Hemen, laranja ez ezik, laranja, limoia eta jengibre birrindua ditugu proportzioan. Atzo egosi genuen eta gaur azukria gehitu diogu. Orain egosten ari da dena, eta lehen azaldu dudan bezala, laranjaren azala erabiltzen dugu. Birrindu eta egosi egin dugu, lehen ukitu mingotxa galdezan. Eta segituan, marmeladan botako dugu. Ahora lo vamos a incorporar aquí también en la mermelada. Esto ahora tiene un proceso. Orain egosi egin behar da, eta 103 gradura iristean, beste 2 minutuz edukiko dugu egosten. Eta hortik zuzenean joango da poteetara. Gero itxi eta segituan autoklabera joango dira pasteurizazioa burutzeko. Pasteurización. Marmelada hori amaiturik etiketatzea dator. Honeinen ekoizpen guztia ekologikoa da. Begok eredu horren alde egin zuen konbentzimendu osoz. Creo que tenemos que apostar por Ekologiaren alde egin behar dugula uste dut. Produktu ekologikoa izateak ez du bakarrik esan nahi araudi ekologikoaren arabera eginda dagoela. Planeta zaintzen ari garela baizik. Lurrak ez du propietaterik galtzen. Lehen bezala uzten dugu edota oraindik hobeto. Eta etorkizuna hori da. Gure planetak irautea nahi badugu, gerra gutxiago eta ekologia gehiago. ecología, yo creo, ¿no? Lantegiko ekipamendua xumea da eta ezin hobeto dimentsionatuta dago enpresaren tamainara. Este es el autoclave. Hona hemen autoklabea, bisaski ditu. Hemen poteak betetzen ditugu. Eta hainbat programa prest ditut pasteurizazio prozesua egiteko. Bueno, ya tengo diferentes programas ya preparados. Makina txikiagoak ere baditugu. Bahegailua, zuku makina, ebakigailua, utxen ontziratzeko makina bat ere badugu. Izoztu beharreko barazkiak ditugunean erabiltzen dugu. Garbitu, moztu eta utxen ontziratzen ditugu. Eta hortik izozkailura doaz. Bestalde, produktu horiek azkar-azkar izozteko beste gailu bat daukagu. Oste azkarreko gailuak oztu eta izoztu egin dezake. Al congelador. Begok eta Edurnek laranja marmelada ontziratu eta amaitzean autoklabean sartuko dute. Gero, etiketatu eta merkatura aterako da. Baserriaren kanpoaldean, Begok honein gama aurkeztu digu. Etiketen koloreak, barazkiak, marmeladak eta azukrerik gabeko produktuak identifikatzen ditu. Tamaina eta formatu desberdinak dira Gipuzkoako eta orain Bizkaiko denda txikietan ere saltzen dituztenak. Las que llevan etiqueta roja. Etiketa gorria dutenak fruta marmeladak dira. Gosarietarako pentsatuta daude. Batzuk kozinatzeko ere erabili daitezkeen arren. Funcionan muy bien. Después, aquí tenemos... Gero, 2025an, abian jarri genuen barazki sorta daukagu. Txitxirioak barazkiekin eta babarrun zuriekin maneiatuta. Seguido con la alubia blanca. Son 2 raciones. Bi anoa dira, berotzeko eta jateko prest. En la etiqueta verde... Etiketa berdea dutenak barazkiak daramatzaten produktuak dira. Beti gure baratzekoak. Eta etiketa grisdunak azukrerik bat ere ez daukaten marmeladak dira. Ez dute inolako azukre gehigarririk. Azúcar, ni concentrados de frutas, ni nada. Y por último... Eta azkenik, gozokiak ditugu. Ohikoena irasagar gozokia da. Baina egiten hasi ginen lehen produktua sagar gozokia izan zen. Errezileko sagarrak edo errege sagarrak erabiliz egina. Termozigilatuta eta pasteurizatuta daude. Selladas y pasteurizadas.
Honeinek 10 urte daramatza kontserbak merkatuan jartzen, ekologikoak, kalitatezkoak eta artisau teknikekin eginak. Begoren espiritu ekintzailetik sortutako enpresa bada, eta Bego egunero landalan aritzen da lantegiko eta baserriko zereginetan. Getariako txakolineko aitaren txakolindegia zestoan dago. Duela 17 urte, Juan Eizagirrek mahastiak landatu zituen eta mahatsa gaineta upategiari saltzen hasi zen. 2015ean euren instalazioak martxan jarri arte gainetan egiten zuten txakolina. Gaur egun, Juan erretiroan dago eta aitaren upategia Jon, Idurre eta Josu seme-alaben esku utzi du. Beraz, upategi honek belaunaldi erreleboa bermatuta dauka, eta hori berri ona da Getariako txakolina jatorri izenerako eta Euskadiko lehen sektore osorako oro har. Egoitz Lazkanok 3 urte daramatza aitaren upategian lanean eta eguneroko zereginez arduratzen da. Getariako txakolinean ezoikoa den upategi bat aurkeztu digu. Zurezko barrika ugari, altzairu erdoilgaitzezko depositu txikiak eta arrautza formako handelak txakolinak gordetzeko erabiliak. Aitaren bodega 2021an intzan, bodega txikioa da, 4 hektarea maz dazka, ondarrabi zuri matza. 2 txakolin mota jartzen dituzte merkatuan, ia urtebete igarotzen dutenak egurrezko kupeletan jalkitzen. Egoitzek aitaren eta lurretik aurkeztu dizkigu ohiko eredutik urruntzen diren 2 ardo. Aitaren bodegan 2 txakolen klase ditugu, bat aitaren eta bestia lurretik. Lurretik da txakolein askoze freskoa da urteko txakolina. Aitaren da gehiago ondutako txakolin bat. Lurretik marka aiteko ite dugu erdila deposito inozio leskuan eta beste erdila egurrezko tinan. Eta geho ite dugu nahaztu enbotella horretikan. Eta aitaren iteko ite dugu erdila hormigoizko arrautzan eta beste erdila egurrezko fudurretan. Eta hori ite dugu, berdina, nahaztu, geho, deposito inozioele pasau eta enbotei hau. Diferentzia lurretik eta aitarenen, lurretiken deposituetan denbo gutxi joteala eta aitarenen denbo gehiago pasatzeula gehiago ontzen, ardua gehiago ontzen. Eta gero ardua sendogua da. Gipuzkoa da txakolin hoien merkatu nagusia, baina estatuan eta hainbat herrialdetan ere saltzen dute. Danetik, bai Euskal Herri mailan, bai kanpoa, bai Miami, Japon eta danea saltzen du. Egoitzek aitaren botila bat ireki du eta guardako ardo txinpartadunen arrastorik ez duela esan du. Hau da aitaren, 23a, eta Getaiko txakolina berrian honek adibidez karboniko egitez du egitzen. Ikustea, txakolina, pixkat hori joa dela, egurrian da ondu dalako, eta askoze gorputz gehiago daga, betiko txakolina baina. Upategitik kanpo eta itsasotik kilometro terdi eskasera mahastiak daude. Benetako lorategi batean 4 hektarea lantzen dituzte eta orain beste 2 hektarea landatzen ari dira. Inausketa amaituta eta udaberriaren etorrerarekin mahastiak esnatzen hasten dira. Une horretan hasten dira mahastiak berdatzen.
Garai arriskutsua da, izozteek, eurilasek eta haizeteek hurrengo uzta hondatu dezaketelako. Oain, haida matza adar berriak gertetzen, hemen ikusten bezala aurtengo produzioa izango dana, hauek, oandikan oso biuna daude, ikusten bezala eskuakin ikutu eta zeiton puskau iteia, eta oain, txinkorra zaparra bat oingo galo, adar erdila baino gehiago puskau ingo leake. Eta oain, importantea eguraldi hona otia, oain, eta gero maiatza bukaera aldea kaina hasieran, bai, eguraldi hona itia, loria zean, matza izan berduna loretan eotea, eta hori alea pasatzeakoan, komen izatea eguraldi hona itia ondo hartzeko, landariak alia. Mahasti hauek 15 urte baino gehiago dituzte eta besoeran jarrita daude. Getariako txakolinean bi teknikak ikusten dira, besoera eta era tradizionala edo parra era. Hemen mahatxondo guztiak dira hondarribizuri barietatekoak. Espalderan aldatzia bere ze izan zen lan egiteko forma gatikan. Porque parralian aldau ezkeo, eskuak goraka asko egon berda, eta beak ja 60 gehi urtekin aldau zitun, eta hemen eskuera geldeltzea espaldera formatuan aldauta. Eta geho, marko ere bai, zabala, tratoriak ondo biltzeko, aldala, tratoriakin bai belarra moztu, bai pasillo garbidu, eta dana iteko. Eta, bueno, produzioa aldetik, igual, espalderan pixkat bajuo gutxiko emateu. Baina lan aiteko formatua errexo, maginagin aldezu belarra moztu, despuntau, produzio aldetik gutxiko, baina bueno, lan aiteko igual komoduo da. Poliki-poliki, adar zupatzaileak kentzen joango dira. Horrek hurrengo uztari lagunduko dio. Eta gero importantia hori da. Hemen, adar bakoitzai ertetzeia begi bakoitzian txupoia. Eta horiek, oandikan ez ertetzen txikia delako, baina gero bakoitzai txupoia danak kendu, haizia ondo hartzeko. Eta hori danak ondo kendu, eta lagatzea aldin bada, hau eta aireatzea, eta gaitzak asko segutxo atakatzeu, tratamentu emate zaionean asko hobeto sartze zaio. Mahasti arteko kaleak zabalak dira zeregin ugariren mekanizazioa errazteko. Gainera, belarra motz mantentzeak lagundu egiten du ezetasunaren kalteak ekiliten. Uste zuen bezala, hemen kaliak zabala dira, tratoriakin bai belarra moztu, bai pasillo garbidu, bai matzan puntak mozteko, aldala tratoriakin ite deu, hori dana, txupoiak eta hori dana eskuzkentziteu, deso jaure bai, eta geho, belarra motxa eukitzia importantia izatea, umedadia, goizeko intzetako umedadia ebitatzeko, kentzeko, matza heltzean ian, hori bai, dana eskuzite deu, kajeta, eskuz, bai bildu, geho bai bodegan, selezioko mailan bai, eskuz separatzeitu danak, eta geho, ja hortik prentza jutea, eta prentzatikan depositoa, grabedadian zeakin, bombaik eta ezer erabili gabe. Alturan arabera, dana depositoa jutea, bombaik erabili gabe. Mahats mordo bildu berriak kaxa txikietan eramaten dira mahatsa ez ondatzeko, eta hortik aurrera, grabitateak egiten du gainerakoa. Mahastiak garatzen ari diren une kritikoan, aitaren upategiak artisau tekniken alde egiten jarraitzen du, begirada bikaintasunean jarrita.